amasei kantuetatik, ama lau, ama bost sortu dira hotxetik, hotxerako. Eta nik gero eman diot bakoitzari, ba, jantzi berezi ba, jantzi ezberdin bat, probak eginez, eta ba, ez dute inoiz oso argi ikusten nola funtzionatuko duten gauzek. Eta hori, bueno, puntu hori heldu arte, sari hasten naiz ja kolaboratzailei deitzen, eta inoiz ez alderantziz, kantuak eskatu du ze jantzi behar zuen, nork jo behar zuen, zera, adibidez, bi biolontxelo dago diskoan, bat Maite Arroita Jauregi Mursegorena, eta beste bat Matias Rekelberena, eta ez da alferrikako aukerak eta bat Maitek jotzen duela komodu batera, Matiasek beste era batera. Askotan kolaboratu izan dut beraiekin, eta modu zaigen, nahiko erraza izan da, eta baina bai izan da azken kolaboratzaila normalan azken unean iritsi da kantu guztietara, kantuaren esanetara egon da. Duela gutxe nuen artikulu batean komentatzen nuen ahotsa dela burmuinetik hurbilen daukadan tresna, ez? Eskuak baino asko hurbilago dago burmuinetik. Eta horrek adibidez, improvisazioan aritzen naizenean badu traba bat. Eta da, behar bada musika tonalera eramate zaituelako, berehala burmuinak agintzen duelako, hori orduan deslotu nahi baduzu hori, piano batekin errazagoa izan daiteke adibidez atonaltasuna jokatzea, ze begiak itxi edo eskuak edo non jarri, eta ausazkoagoa izango da. Ahotsarekin egin behar da lan handiago bat hori banatzeko. Bi, zean bestela joaten zaizulako, bai eskarmentuak eta entzuten duzun musika, eta hori da, bueno, gauza batzuetarako hori nahi dut, beste batzuetarako horrekin nahi apurtu nahi dut. Ez nituen bertsioak egin nahi, nik kantu berriak proposatu nahi ditut. Kantu horiek daukatela aztarna zarrak edo jartzun zarrak behar bada, baina zeinek ez. Belarriak dituz zabalik mundu osoko musika, bueno, da, bai, herri musiketara, ez, musika zaharretara, eta hortik, bueno, elikatzen naiz. Behar bada gure garaien zera da, ez nahiko egozentrikoa gara, eta nik nahi ditut nire kantuak egin, nireak izatea, nire sinadura dauka diskoak, denok egiten dugun bezala. Orduan, ez dut aspiraziorik, ez dakit herri kantutegia sartzeko kantu horiek, berez badaudelako, ja, behin plazaratu ditudanean hor daude, edo nork moldatzeko moduan eta bere egiteko moduan. Orduan, ez dakit gauza, labainkorra da, herri musikarena, askotan, baina ez dut, asmo askorik, ez dakit, herri musika berritzeko. Ez dakit, nahiago dut, ez dakit, punburuan nahi gabe pilatu zaizkia gauzak hori horiei bide ematea. Harreman handia izan dut folklorearekin, eta dut. Nik uste dut, bai, hori gorde behar dela, jarraitu behar dela egiten, badagoela jendea, hori ez galtzea lortuko duena, eta, bueno, teknologia ere hor dago, ez, baina hori bizirik dago, ez da gaur egungo nire intereseko zerbait.